Ikusi gure Karibe. Bai, bai. Atzaldeon, basabe azpiko umetxuo. Baina, gandereño hau, zer gauz bizigare? Bizigare? Gu, primeran gauz. Ez etaz da gauzen. Betxu zelako itxasua eta palmonduak. Kariben gauz, Kolombian. Rar. Da izango zue, raixo itxen daue, marido mingik Kariben ba, izango zuela. Olentzero eta bixo beti, bakasenetan mapiko ditzake, lan eta diru aurrak zeklako da. Ez da ikusi sekula bekarien eta araxe familita, betxu, horaxe pentsau da, Eta etorri ditzen Karibera. Baina abenduen, eta bakitzue abenduen zer pasetan dan, olentzero eta bixo beran asko kitzen dugu, basabez pira pategari bizitzan, eta, barkati da zuen, honak eguzkizionek, holan bai dio, bueno. Izaten egin. Etorri ditzen Karibera, baina abenduen. Ez dakiu, denbora zebilikoaren aurte, basabez pira bizitzeain, eta gero Pariseak predaretako, eta banaketako, eta ez dakiu denbora zebilikoaren. Gu alegin duen guan, bai. Por cierto, olentzero faltakan aspalditxo. Ez dakit nundino aldikoa. Ni ondartza asko uzetagat berai bapez, da. Baina igerixeni akaso behitu diot, ia. Ez da ikusten? Gainea behitu. Zanua, eta blutadoria amentxe itxitxa, no fanete jarri hau izan. Beti, esan bai. Bueno, esan dakua. Hortan gu alegin dukoare, basabez pirata joaten, baina ezin zuen berri egon. Eta hauten ezin bada, galatorren urte ezetuko da. Bueno, eixen bitxartu izuik, ondo bizi, eta alkar ikusi arte. Batxo mordua eta ondo segi! Hala, agur!